Txinurri batentzat, zespet artifizial bat, basamortu bat da. Basoak, plastikozko basoengatik ordezkatuko bagenitu, gizakiak hil egingo ginateke. Zergatik? Ekodependienteak garelako. Planeta gaizki baldin badago, orduan gizakiak ere gaizki gaude. Balantza batean jarriko bagenitu, adibidez, munduko bizitza forma guztiak alde batean, oreinak, ozeanoetako arrain eta bale guztiak, bakteriak, landariak, eta beste aldean trasto eta gauza artifizial guztiak, hau da, errepideak, itsasontziak, ordenagailuak, zeinek uste duzue pixatuko lukeela gehiago? 2020tik trastuek pesatzen dute gehiago. Eta hori berri txar bat da guretzat, gizakiontzat. Gure jendarteek, Titanika izebergaren aurka bezala, planetaren muga biofisikoen aurka talka egiten ari dute. Eta horrek, krisi ekosozial batean sartzera garamatza. Krisi ekosozial bat, krisi ekologiko batek ondorio sozialak dituelako. Rebote efektu bat egiten du, soziala ekologikoa, ekologikoa soziala. Eta krisi ekosozial horrek 3 aspektu nagusi ditu. Larrialdi klimatikoa, bioaniztasunaren galera masiboa eta eskasia material eta energetikoa. Ez gara bakarrik hartz polarraz ari. Batez ere gutaz, gazteon orainaz eta etorkizunaz ari gara.